Gabon ikusentzuleak, ongi etorri COVID festara. Larunbat eta igandetan, infekzioen azken minutua eta jarraipen integrala eskainiko dizuen saio berezia. PCR jardunaldi bakoitzaren amaieran lortutako emaitzak hauexek dira. Gipuzkoan, Zumarragako meza nagusia 0 positibo, Tolosako Berazubikalea positibo 1. Bizkaian iganden hasia izan da PCR jardunaldiaren amaieran. Barakaldoko Max Center 3 positibo, Sestaoko Ribaskalea 2 positibo. Araban berriz, norgehiagoka bakarra dugu aipatzeko. Gasteizko Datokalea 0 positibo, Aguraingo Nekazal Kooperatiba Elkartea positibo 1. Iparraldeko emaitzen jarraipena egiteko konexioa dugu, barkatu. Positibo bat Iruñan Tajonar inguruan. Bihar goizeko 9:00 PCR karpa jarriko dute aurreko astean Oberena tabernan egon ziren guztientzat. Esker mila gure Nafarroako lankideari. Ondoren, iparraldearekin dugu azken orena. Lasaia izan dugu hemen Eguna Lapurdin eta Baxena Farroan. Baina, Sibiruan biztan da jardunaldia azpimarratzekoa izan dela. Muskildiko maskaradak positibo 1, Urdinarbeko pastoralak positibo 2. Aio eta berriz arte. Hauxe izan da Euskal Herriko COVID festaren azken ordua. Datozen orduetan, Xabier Usabiagak eta Sara Gandarak txirrindularitzako eta arrauneko positiboen berri emango digute. COVID-arenak, noski.